Garazi beloki dantza egin omentuen, mesedez behar zaitugu. Segur mugitu behar dugu. Ikusunez dugu, beretzen eta ostean antatuko dugu, ikasiko dugu dene, kalafarian, baina gaur ere, premier bat izango zuten asko bada. Eta gaude eta betxu ere leko dira. Jakintzazu Euskal Gunea, aeka, lau aizetara, Euskal Herrian Euskarazen! Guretzen duela, Gora euskara eta gora jala!
Hogeita lauan ordu biter ditar hemen, bale? Hogeita lau, ordu biter di, bale? Ordu biter